Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren zenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainkoitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Zenideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, biozuratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatari deiegitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure aldotoiz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko izira. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haringo gogoko gizonei. Hain handi eta ez zaitugulako, goraztu, beden gatuaztu, gorezken zuri, hauzpe zagu, eskerra zuri. Jainko jauna zeruiko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna seme bakar Jesucristo, jainko jauna, jainkoaren hotz aitaren seme. Zuk edizen duzun munduko pekatua, erroki jauna. Zuk edizen duzun munduko pekatua, entzun gurea, aitaren eskudadean. Erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoez. Jainkoa guztidun beterekoa, Espiritu Santuak irakatzirik zuri aita esateko eskubidea eman diguzu. Sendotu gure bihotzetan zure seme alabatzako espiritua, agindu diguzun bizi betean sar gaitezen. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita gizaldetan. Erregeen liburutik. Egun haietan, Elias oreba, jangoikoaren mendira, etorri eta hangoz arzulo batean sartu zen. Jaunak honela esan zion. Atera eta zaude mendian, jaunaren aurrean. Jauna igaruko baita. Ara, haren aurretik haize zakar haundi bat igaro zen. Mendiak urratzen eta arkaitza porrokatzen zituela. Baina jauna ez zegoen haizean. Haizearen ondoren lur ikara, baina jauna ez zegoen lur ikaran. Lur ikararen ondoren sua, baina jauna ez zegoen suan. Suaren ondoren haize goxoaren zuzmurra. Ura entzun orduko, aurpegia soingainekoz estali zuen Eliasek. Atera eta zutik gelditu zen arzuloaren aurrean. Jaunak sana? Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Entzungo dut jainko jaunak dioen hitza. Bakezkoa da jainkoaren hitza. Hurbil zailearen beldur direnei salbamena. Gure lurrean haren aintza biziko da. Ongi nahia eta leialtasuna elkarren bidera aterako dira. Zuzentasuna eta pakea laztanka biziko dira. Lurretik ernatuko da leialtasuna.
zeruti begira egongo zuzentasuna. Jainkoak ondena emango du. Gure lurrak bere uzta ekarriko du. Zuzentasuna ibiliko da haren aurrean, eta salbamena haren urratsen bidean. Jauna zure maitasuna abestuko du beti. San Pablo apostoluak erromatarrei, zenideok, kristau naizenez egia esan behar dut. Nere barruak, Espiritu Santuak argituta, esaten dit ez diodala gezurrik. Haundia da nere atsekabea, etengabea nere bihotzaren mina. Anatema, Kristoren gandik aldendua izan nahi nukenik, haragi aldetik nere senide eta senitarteko direnen alde. Israeldarra dira hauek, eta beroiek dituzte semetzakoa, aintza, elkargoa, legea, burtza eta agintzariak. Haienak dira aitaleenak. Haien gandidator haragi aldetik, Kristo. Gauza guztien gainetik dagoena. Jangoiko bedeikatua gizaldietan, amen. Jaunak esana. Aleluia. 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 Jaunagan itxaroten nago, nere barrena haren hitzaren zai dago. Aleluia. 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 Jauna zuekin. Jesucristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Jendeak nahikoa jan zuenean, Jesusek bere ikasleak ontzian zar eratzi zituen, itsasoaz bete aldera joan zitezen bere aurretik, bera jendea bidali bitartean. Jendea bidale zuenean, bendira igo zen bera bakarrik, otoitz egitera. Eta ilundu zuenean, han zegoen bakarrik. Ordurako ontzia lehorretik oso urruti zijoan, olatuek astinduta, haizea aurretik zuten eta. Goizaldera, Jesus ur gainean oinez hurbildu zitzaien. Ikasleak ur gainean zebilela ikusi zutenean, ikaratu ziren, eta honela ziotxaten. Mamuren bat da, eta beldurraren beldurrez deardarka hasi ziren. Jesus berehala mintzatu zitzaien. Izan bihotz, ni naiz, ez izan beldurrik. Orduan Pedrok erantzun. Jauna, zu baldin bazera, agindu ezaidazu, zugana joateko ur gainean. Jesusek esan zion, zatoz. Pedro untzitik atera eta ur gainean zebilen, eta Jesusengana zijoan. Baina haize zakarra zela ikusirik, beldurtu egin zen. Urperatzen hasi zen eta deadar egin zuen. Jauna, salba nazazu. Berehala Jesusek eskua luzaturik hartu zuen eta esan zion. Sinismen gutxiko gizona, zergatik hasi zera zalantzan? Ontzira igo zirenean, haizea gelditu zen, eta ontzian zeudenak auzpez jarri ziren Jesusen aurrean esanez. Egiaz jainkoaren semea zerazu. Jaunak esana. Pues, como siempre, el Evangelio es, la palabra de Dios es pues, preciosa, maravillosa, y como tantas veces repetimos, ¿no?, esta idea, nunca la palabra de Dios viene
a ser un fardo pesado, una carga, algo que te oprime, sino todo lo contrario, el regalo es don. Hoy el Señor, que está congregado aquí, hoy en Llaven, comunidad, ¿no?, creyente, pues para darte el regalo de qué, viendo precisamente, ¿no?, las lecturas, pues te anima a que en ti crezca la fe verdadera, una fe recia, hacerte ni más ni menos el regalo de hacerte capaz de andar sobre las aguas, de poder en este mar agitado en el que todos vivimos, andar sobre las aguas. Porque todos somos, ¿no?, nos podemos ver súper reflejados en esta historia, en la que el mar, ¿no?, pues es el mundo, un mar agitado, con el viento que se levanta, las olas, ¿no? La barca es la iglesia, en la que estamos todos, los más fuertes y los más débiles, y todos estamos llamados precisamente a crecer, ¿no?, como ese Pedro, ¿no?, que se lanza por amor, es el primer impulso, pero que luego dice que siente el aire, siente el viento, ¿no?, siente las olas y se hunde, se viene abajo. ¿Quién de nosotros no se puede ver reflejado en esta historia, ¿no? Y el Señor, ¿no?, lo que nos viene a decir es: hey, te voy a hacer capaz de que andes por encima de las circunstancias, de que tu fe no vaya como pues al vaivén, ¿no?, de las emociones, de tus sentimientos, de que todo vaya bien, de que, oye, tengo un buen sueldo en la cartera, de que tengo salud, y cuando no la tengo, ¡hala!, me deprimo, me hundo, ¿no? Cuando todo va bien en la familia, maravilloso. Cuando el tema familiar, laboral es estupendo, bien. Si no, ¡buah!, me hundo. Sino que seas libre y Señor. Porque desde el día de tu bautizo, ¿no?, el Señor lo que te ha dado es el ser sacerdote, profeta y rey. ¿Qué quiere decir esto, ese rey? Que tú dominas, que participas del señorío de Cristo y tienes poder y autoridad por encima de las circunstancias. Insisto, que no te tiran para abajo, que no eres esclavo ya, sino que puedes ser Señor de ese mar agitado y puedes caminar sobre las aguas. No por tus fuerzas, sino, vamos a verlo, por la fe. Entonces, el problema es eso, cuando tu corazón, por tu mirada, se desvía y en lugar de estar fijo los ojos en el Señor, tu corazón anclado en Él, pues le das más poder, ¿no?, yo qué sé, imagínate, al cáncer que al amor de Dios. Le das más poder, ¿no?, a esa situación de tu jefe que te tiene fastidiado que a la verdad de su amor por ti y lo que te está llamando a vivir en esa situación. O del vecino que te tiene hasta los maíces, ¿no?, por una situación, yo qué sé, ¿no?, de las tierras, en lugar de decir, oye, como cristiano, ¿no?, ¿cómo tengo que vivir esto? ¿Dejarme amargar o vivir, ¿no?, ante el mal con bien? ¿Se entiende, no? Entonces, ¿dónde recibimos esa fortaleza, esa fe viva? Que no sea simplemente pues una cosa de máscara, vamos a decir, ¿no?, de un culto puramente externo, sino que nos transforme. ¿Dónde somos transformados? Pues en primer lugar, lo que estamos haciendo, en la Eucaristía, ¿no?, en el encuentro con el Señor vivo, en la comunidad, pero especialísimamente en los sacramentos, en el sacramento de la Eucaristía de modo especialísimo, donde recibes al mismo Señor. Y también, ¿no?, hoy especialmente salía en la primera lectura, y también el Señor, antes de el Señor ser capaz de andar por las aguas, ¿no?, ¿qué ha hecho? Se ha ido solo a orar y ha pasado un rato en oración. Y Elías nos enseña, ¿no?, que el Señor no está, ¿no?, bueno, no está, a veces sí. El Señor es verdad que es el mismo, está en el Sinaí con todos los relámpagos, estruendos y medio terremotos, y el día de Pentecostés con fuego y demás, ¿no?, con todo el aparato, está ahí, pero hoy también nos muestra que el Señor estaba en la suave brisa, en el silencio, también en la noche. No, a veces como en lo extraordinario esperamos como fuegos artificiales, no, también en la suave brisa, ¿no?, en el susurro, está el Señor hablándote y te invita a que entres ahí, ¿no?, en esa intimidad de corazón a corazón, en la oración, donde vas siendo, por eso, transformado, vas siendo verdaderamente edificado, confortado, te va dando la identidad verdadera de quién eres, de quién es Él, y saberte quién eres tú en Él, para ser capaz, insisto, de que las circunstancias no te dominen y ser libre y poder andar sobre las aguas. Yo no sé vosotros, pero yo desde luego lo deseo con todo mi corazón. No tener que andar ahí como en un carrusel, una montaña rusa, sino poder andar tu vida en esa libertad. Pues eso es, insisto, el regalo que el Señor hoy te quiere conceder. Pidámoslo con toda humildad, con toda apertura de corazón. Pues que así sea.
Sinesten dut, Sinisten dut jangoiko aita guztidun zer olurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena, Ponzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean izatua, hila eta biratua izan zena, infernotara jaitsi eta hirugarren egunean haien artetik piztu zena, zeroetara ego eta jangoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haraiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Egiogun otoiz Kristori hitz eman zuen bezala entzun dezan bere izenean bildu garenon otoitza. Bakearen alde, Elizan arteko batasunaren alde, gu guztion zorionaren alde, eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Behar zuen alde diardutenen alde, adinikoei laguntzen dietenen alde, aula zaintzen dituztenen alde. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Nekaturik eta ezinean daudenen alde, arriskoan direnen alde, loturik bizi direnen alde. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gure alde otoiz egiten dutenen alde, guk otoitzean gogoan ditugunen alde, gure hildakoen betiko atsedenaren alde. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, Jainkoa guztidun beterekoa, zure esku dituzu diren guztiak, entzun gure otoitzak eta gizu bizirik eta eginkor suma zaitzagura gure historioan. Zailtasunak eraman penez onartu eta zure reinuaren bakerantz gertura gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ohi hatarra
Senideok egin dezagun otoez guzti batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Biozonez hartu jauna zure Elizaren doai hauek, errukiturik zeuk eman bai dizkiozu eskaintzeko, eta zeuk egingo dituzu gure salbameneko sakramentu. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure Jaunari. Egokita bai eta zuzen unai eta beti zuri eskerrak ematea, Jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betereko horri Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Galduta zebilen gizona zerrukiturik, Virginiagandi jaio zen, gurutzean hilik betiko diozatik atera gaitu, eta hilen artetik pizturik betiko bizitzaren jabegin. Horregatik, aingero eta goi aingeroekin eta zeruko talde guztiekin, zura entzari gorazarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, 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 Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiari iturri. Santu gizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanen zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien. Ezanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuen zat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien, ezanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau $1 kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta azkoren zat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik Jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santua batekin gatzala. Izango guan Jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure Eliza, eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santuarekin, Florentzio gure gozeanarekin eta Liz gizon guzekin batean. Era berean, izango guan Jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Har izazu zeure arpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren guk guztio betiko bizia eritz dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Dugatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizaldi guztietan,
zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenkan, zuri aita jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutara kutxiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zegana, izan egin izena, etorre dizure benua, egin dizure naia, zeruan bezala gure Gukere gure zornei, barkatzen diregun ezkero. Ez altzazu ziten taldian egortzen, baina makera gaitzazu. Atera gaitzazu jauna gaitzuzietatik, emaguzu pakea gure gunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen nure pakea ematen, begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea manbatasuna, errege bizi baitzarra gizaldi eta gizaldietan, janaren pakea betizuekin, maiozue pakea elkarri. Jangoikoaren mildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, emailuzu pakea. Hona hemen jangoikoaren mildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira dituak. Jauna niz nahi zidortu eretzean zartzeko, baina ezazuitz bat eta zendatu naiz. Itxasezea zagozu, agintzuta beratzik duzu, ikaraitzea hori nahi duzu. Begiratu irazu,
Egin dezagun otoiz. Hartu dugun sakramentuak salba gaitzala jauna, eta sendo jarri zure egiaren argitan. Jesukristu gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Berenkaza izatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoaze jaunaren pakea. Eskera jaikoari. Agur Jesusen ama. Virginia maitea. Agur itxasoko izan. Virginia zailea. Agur zeure guzti. Goztia erredea. Amen.